Oso zaila da, nik uste dute Kastroko taldeari hori falta zaiola, emaitza on bat eta beren buruan sinisteko, gauzak korten hasten direnean buelte eman arteko hori dena aurka izaten da, eta hori da, eta alderantzi San Pedro, amaituta bazirudien San Pedro estropada irabazia zeukala, txanda irabazteakin eta onduan ikusitako lehiakideakin aurre hartzea, nik uste dute San Pedro oso konten egoteko moduko estropada egindula eta denboraldia da mala, Hortxe dira lau traineruak, epailen agindutara kokatuak, eta gora beratxo txikiren bat bai, ez, bandera txuria lehorretik, Itxasoko epailearen esku beraz irteera, bai, abiatu dira, badoaz, horrezko txandazi da. Erreferentzia Pedreña markatu du, 20 minutu eta 10 segundo. Eta hauek erakutsiko digute, estropadaren muaren egoera asko aldatu den ala ez. Bigarren txandakoek keskez beteta utzi gaituztelako, zalantzez beteta, estropada kaskarragoa egin dute, korronteren batek aldaketaren bat eragin du. Bueno, bere ala erantzunak. Hori aurreti, San Juan bigarren, Tiran irugarren, laugarren Urdaibai 2 segundora. 20 garren segundo aspaldi bete zen, 40 garrengoaren bilagoaz, eta tripulazioak aztertuko ditugu. Oriotarrak lehen kaletik eta Oriotarren artean gaur, barruan Lasarte, barruan Ibon Urbieta, eta Austin Mujika handia, Inigo Mujika ere bai, Ion Mujika ere bai, Mujika tarrentzat, ezango dugu atxeden eguna. Hemen dira Oriotarrak, eta estropada txukun baten bila Oriotarrak, hortxe ditugu. Eta oso gogor, 50 paladan atera ideia, eta ikusten da hor, lehenbailen burua ateratzeko. Hartu dute, segundo bat, 2 segundo, San Juani, Urdaibai, 2 segundora, Tiran ere bai. Puskatzea atera die. Estropadaren buruan Oriotarrak. Lehenengo kale horretatik oso indartzu atera direla, oso azkar, eta lehenbailen burua harrapatu nahian, Hemen dira Tirangoak, Galiziarrak, atzo estropada handia egin zuten, eta gaur ere aldaketa gutxi. Sari handi bat dela eta motivazio ikaragarria. Dudarik gabe, elkapen orokorrean oso leku honean kokatuta daude, 7garrenean, eta gaur gertatzen da batzoko emaitzan araberako txandak direla, eta horren ondorioz, horrezko txandan, etxeko estropadan egitea nik uste hori beste morala eta animoa beren zaleguan aurrean egiteoko aukera, eta ikusten da hor ze parekotasuna. Hor da Orio. San Juanen gaur aldaketa ipagarriak, Igor Makazaga bera prestatzailea kanpoan da, baita ere Beñat Korta, Mikel Etxeberria ere bai, Beñat Eizagirre ere bai, eta barruan Ion Piñeiro, istriborretik, baurretik David Sainz, baita ere Durandegi Iñaki, Durandegi biak anaiagor dira, Xavier Tamayo ere barruan da, Ander Etxarri ere bai aurreko lanetan, atzoko garaipenaren ostean aldaketa, Gipuzkoako txapelketa. Jon Albizu, gaurko honetan hankeko lanak egiten, lehen aldiz aurten ligan, Fernando Rua normalean baurretik aritzen dena istriburrera eraman du, eta Jon Albizu hankeko lanetan kokatu du gaur Jose Manuel Franciscok, eta argi dago hauentzat ere txapelketa oso garrantzitsua izango dela Bizkaiko txapelketa, Kaiku Urdaibai Kaiku. Orio eta Pedreñaren arteko datua ere hortxe ikusi dugu, eta estropada badago, Orio buruan, bigarren posturako orain hortxe oreka, beste 3 ontziak 4 segundora, Urdaibai, San Juan eta Tiran. Baina Orio segundo bat aurreago, orain arte 3koa zuen, laure momento batean euki ditu, eta ikusiko dugu orain ziabogan ondoren, Hemen txeda, Oriorentzat 4 eta 46, lehen txandakoen denbora, Hondarribiarena 4 eta 43koa izan da, eta San Juan orain ematen du pixka bat atzetik irten dela maniobra ostean. Orio txukun errenta hartu dute. Oriok maniobra ostean Urdaibairi 2 segundo, Tiran 4 segundora, San Juan 5.
bada aldaketatxoa eta azaldu da pixka bat Urdaibai Baserri. Bai, ikusi da horre Orio puskatzea atera dela, lortu du lehenengo Ziabogan aurretik egitea, baino Urdaibai horre laugarren kale horretatikan, Ziaboga oso eman du, eta hurbiltzea lortu du, ez, alderantzin dute lauen artean, Ziaboga honetan etekin gutxien atea diona Pasai Doniban izan da, eta horren ondorioz txanda honetan laugarren leku horreta junda, eta alderantziz etekina ondien atera diona Urdaibai izan da, ez? Bere laugarren kale horretatik Orioekin bate batera dago momentu honetan, ez? Eta begira datoak, Hondarribiak denborarik onena lehen maniobra horretan, gero Pedreña, Orio, Castro, begira nonden Urdaibai, atzerago, eta Astillero 9. San Juan 11. Zarautzen denboran 4:41, Kaikuk lehen 4:14 egin du. Beti komentatzen da estropada eremu hauetan aldaketak izaten direla, misterio asko dutela, ez dakigu Galiziako meigak diren ala ez, baina ustekabekoak izaten dira hemen sarri-sarri estropada eremu hauetan. Bai, hor ikusten ari errepikapena da lehenengo kaletik Orio, besteak nahiko parean, baina horre hirugarren kale horretatik Pasai Donibanekoak horre atxexio atera dira, ez? Erne Urdaibairekin, Orioren parean da une honetan. Orio eta Urdaibai parean, Tiran 5 segundora eta San Juan ere 5 segundora. Urdaibai atzetik aurrerako lana egiten eta ia Orioren parera. Berriro segundu bat aurretik Orio. Eta harrigarria da, laugarren kaletik aurreko txandan Kaikuk estropada kaskarra egin du, orain laugarren kaletik Urdaibai estropada txukuna egiten ari da, eta Orio lehen kale horretatik orain estropadaren buruan da, eta aurreko txandan lehen kaletik Castrok ez du egin estropada borobil bat gaurkoan. Ondorioak, gu datuak ematen ditugu, ondorioak beti bakoitzak bere betaurrekoarekin ateratzen ditu Baserri. Eta orain ikusten ari gira haize pixka bate badagola, ez? Hortaz lehenengo luze horretan... Pixka bat, boladarik handiena 6,5 kilometro orduko eta bataz bestekoa 0,6. Jakina, lehen 0 bat izan da lehen txandan, bigarrengoan 0,4, orain 0,6. Utsaren urrengoa oraindik. Bege biztakoa da, banderak nola mugitzen ari diren eta lehenengo luze horretan pixka aurka izan dute, oain lagundu ingo dioteke barrurako bigarren luze horretan, eta hemen ikusten da taldaiak oso gogor, Orio mantendu egiten dio burua, mantentzen borroka horretan mantendu nahi dio, Urdaibai gora egin du pixka bat, parekatu eta hor dabiltzate, eta hor ikusten da bigarren kaletikan, etxekoek tiran, oso estropada politean egiten ari dela, ez? Orio eta Pedreñaren artean erne hor da datoa, 2 segundo azkarrago Orio, horrek ezango luke, banderaren leian hortxe direla, baina Urdaibai eta Orio ere parean dira, honek ezan nahi du Urdaibai ere hortxe dela banderaren leian, eta tiran 4 segundora San Juan Saspira, Jose Luis Erkizia aldaketen eraginez edo, badirudi hemen San Juan gaur aurreko erakustaldiaren ostean gaur pixka bat atzerago dugula, eta tiran oso ongi eusten, 4 segundora, oso estropada ona egiten galiziarrak, eta galiziarrak ederki ezagutzen dute estropaderen hau, haien etxea da, eta bigarren kaletik ari da tiran, eta Orio eta Urdaibai, segundutxo bat behar bada Oriotaren alde, tiran 5 San Juan 8. Eta estropada dugu gaur ere. Eta polita. Zorionez. Oindik estropader dira ez iritsi, bigarren Ziaboga bidean daude, tiraneko solantxukun egintzun, atzo 3. egintzun, eta gaur ere emaitza nik uste dute etxeko ura hauetan emaitza oso politakin aterako dela, ez? Eta alderantziz, atzo ikusi genuen aldetik, hor ikusten da 3. kaletik Pasai Donibanek, nik uste dut atzokoekin izugarrizko estropada egintzula, urteko helburua nik uste dute beteta dagola, zati handi batean, eta hemendik aurrea gozatzea tokatzen zaie, ez? Eta atzoko nekea eta irabaztetako poza horren ondorena gaur ere estropada neko duina iten nahi dira, eta nik dute demoraldi hasieran ino sinistu ez zintzun moduko emaitzak egiten nahi direla. Erne Ziabogekin, hori aurretik, segundutxo bat bai, Urdaibai pantailaren goikaldean 4. kaletik bigarren, 9:44, orain arteko denborarik onena Oriok, Pedreñak eta Castrok 9:47 markatu dute lehen. Hor da Urdaibai bigarren, 3. tiran 3 segundora, San Juan 9 segundora 4.
Eta lan erditan beraz, Orioren denbora da, denborarik onena. Baina Urdaibai parean dute. Maniobra ostean Oriok Bermeoko kuadrilari 2-3 segundoko abantaila, Tiran Laura, San Juan 11 segundora. Hor dira oriotarrak, Karriloren agindutara.